Txorinetarrok bilurra bat, ez horrekin? Zeba, zuik ez toztu zukusin, historiaz. Zara, Karmele Gizasolai hore eiten? Omen alditxo bat? Antzeko hau da, aurkitu duen bakarra, ez da aizkora bat, baina honekin, matxete moduan, honegan moztuko ziren adartxoak, adartxo txikiak eta holan, honekin, ojo. Nik uste dut, baiet. Tira, gaur ostirala, barikua, bakitzue, famatuen egunak, eta gaur mezu berezi badaukau, eskaera bat, Karmele Gizasolar aldetik. Bai, bideoa bialdu digu, eta nondi, hor entrenatzen duen tokian, enborra artean, eta bere eskaera, aitzegua. Kaixo Zigor, kaixo Patri, ni Karmelenaz, zela hirugarrena, errekiroetan gustura ibiltzen hazen moduen zukaldien esnaz oso gustura ibiltzen, eskerrak etxaldien badeukea zen bizukaldarion, eta, etxetik kanpora pixkat txarto pasatzot jatekoakin, imaginau, behin Japonera joan ginen, errekirolak egiten, eta 10 egunetatik bosten italiano baten jangen du, eta beste bostetan txuleta on bat eta modu zemote bentoki baten, eta nahi netzuko eskatu pastie modu erraz baten zelan egin leiken, gozo eta osasuntxu. Ia plater hori egeri badeuke zuen eta goi egongo litzak egero eta pertso baten maia birek hartzie. Eskerrik asko bikote agor! Taperra prest, hor dauzkau utzik, ez dakit Karmele guztoko jakon, ze Japoniara joan da, hango sukaldaritza espajako guztau, hau da erronka. Bai, hori, baina olako toki batera joan eta italiar batetara jatera jutea. Eta berdin zait, hau da, italiara joan eta japoniar batetara sushia jatera moduan da. Hori da. Ez, mesedez. Tokian tokikoa. Hori da, tokian tokikoa, baina, gaur, txorienen, Karmelek nahi dagoena eingau, eta kasunetan eskatu duzku pasta modu osasuntxu eta goxo baten. Guk errezta asiatikoak bada espada alde batera utzi ditugu, eta hemen gozaporiak ekarri ditugu, beraz, nik osasuntxu aldera pasta integrada jarrikot, gero saltza harin bat eingot barazkisekin eta kotaskaztakin, eta gero tarriska batzuk proteina emoteko, eta eingo lan gauza berezitxo batzuk pastan bebai. Oso, zeukera. Nik, biak sartu dituena berak bideoan, txuleta jaten junziela, txerri txuleta lodi batzuk ekarri ditut, eta horrek, lagungarri moduan, guarnizio moduan, pasta ekarri dut, kasareze pasta berezi bat, eta hori salteatu da ingo dut errez asko ez, baina azkenean, gehiago izango da, bigarren plater bat, eta lagungarri moduan pasta eramango duela, baina hemen, oinarria proteina desente jango du. Beraz, plater kombinatua, kirolari batentzako, eta, neria bebai, hortik joango da, errezeta Karmele, holaxe. Tipula eta kuiatxoa laukitan erregoziko. Bitxartean tomatia laukitxotan zatitxu, albaka txikituakin, oliba oliakin dagatzakin ondu eta gorde. Gazta ondua labeko erretilu baten 4 zirkulutan birrinduko, 5 minutuan 180 gradutara erre eta listo. Gero pasta egosten jarriko, otarraixkak salteatu, eta tipula eta kuiatxoa kotas gaztakin, oliba oliakin eta egosketako ura purtxo batekin birrindu. Da azkenik izango da pasta saltzakin elkartzia eta otarraixkak tomate tartarra eta gazta kurruskariakin zerbitzatzea. Berez, egisa da pasta askara itxen dala, baina guk ordu erdi emon bidegunezko sinatzen, gauzat desberdia sartu ditut. Orduan, hasiko gara, saltza bat eitzen, nik saltzan oinarri bezala jarrikot, tipula gozo bat erregozitxa, eta kalabazina. Eta honek gero, saltza testuria emoteko, gero ingo birrindu, oliba oliakin, kotas gazta, kiroladixek eta asko erabiltzen dauela, eta kotas gazta espazo horkitzen, holako gaztanbera bat, edo gazta fresko bat, honek burgosekuak eta horrek, perfecto. Azkenean kontaxea bada, pixkat ez, gure gaztanberarekin ero itxura gehiago daukana, baina kasura erabili beharrean egiteko egiten dutena, da esnearekin egiten dutena. Azidoa gehitzen diote, izan aldala ospina ero limoia, eta horrekin, holako gazta fresko, esan dezagun, atzo prestatu zen ituen datillakin, ez? Atzo datillak usteot 1 gramoko 240 kalori inguru ibiltzen dira. Eta hor gehien bat, azukreak eta hidratoa. Bai, 1 gramo, hori izan gehi. Gu gehitu geniona,
Bai, datila potentea. Beraz nik egunero hartzen dutena, horti doia? Horti doia. Bene. Bai, bueno, zenbat esan duzu 6 jate itxuzula? Bai. 25 gramo, 23 gramotara bakoitzak, bai. Bene. Berronda piku kalori, baina, bi pertsonagatik jan behar duzula, biteli, ez dala zutzako bakarrik. Hau, banatuta doala. Ez ezarostan emaginak, 300 kaloria gehiago janbitxula egun. Normalean, baina. Hori bai, normalean, bikoitza jatiana, dala mito bat. Bueno, hori da, aitzakila doblea jateko. Bueno, honek erdia dauka, ez? Proteina pila dauka, 110 kaloria bakarrik, 1 gramoko, eta hau, nik goratzen nahi lehen gozaltzen gustatzen zitzaidan pila bat hartzea, olako burgoseko gazta bat, ez? Uler dezagundanak, olako gazta fresko bat, ogitxi gortuarekin eta ni dietistak kendu inzidan, desan zidan, ez, hartu behar duzu, olako kontaz, gaztan bera bat, olako rikota bat, non orainik koipe gutxia dauka. Pentsa, zertaz ari nahi zen. Olako gazta fresko bat, horre ja berez batzuk esaten da hori da, gaixoan gaztaia da hori. Hori ez da ere, horrek esaten zuen, dietistak horrek koipea zeukala, dauka noski, baina gutxia, oraindik kendu izten zidan hori ere, eta olako gazta komendatzen ditu. Eta hauek, berez erresuma batuti dator, eta nik enakina da kontaz, izenak, kontaz, txabolan edo esan. Bai. Kontaz, txabola. Hau, txabolatan egiten da, hango hartzaiek egiten duten gazta freskoa zan, txaboletan egiten zana, eta gero egia da, 20. mendean estatu batuetan famatu izan, irekin izan gehiago, eta eroia produkzioa hasi zen gehiago egiten. Txabola baino gehiago die, erresuma batuko landagunetan eta, etxe gure baserrixak izango zienak, ez die txabolak ukortuetan eta aukitze ditugunak, baizik eta, han English cottage deitzen diela horako edifizioei. Baina ez pentsagolan txabola batanik, baizik eta. Txabola hundixa. Hori da, gehiago baserrixak. Hor, betio, Patrizuak izur, karei da ipatzen duen hortan, nila goma neukan, etxean nahi zuela, erosi, baina horako hango txabola bat. Berez, izan behar dila, 20 metro karratu baino gehiago ez, han esaten dira, aperos y labranzas, zolan ditzen dana. Eta, karo, horrek egiten dituztenak gero da, berantzazuloa, bi tamainatara, eta azkenean etxe bizitza batein, txabola batetik. Osea, berez... Kampuan teiatu atara... Berez helburua da, hortuko tresnak gordetzia, baina jendiak hori etxe bizitzak eta etxe bizitza txiki, azte buruetan joateko etxetxoa moduan. Hemen ikusi doze, niri gustatzen gat pila bat, naiz eta gero, ez duten erosten, zestaukat irurik, baina gustatzen gat etxiak eta ikustia holan joda. Zer salduko da lekitxon, zer salduko da bergaran, webgunetan, gustatzen gat pila bat ikustia. Eta askotan bordak eta saltzen die. Hori ez, hortuko tresnak eta sartzeko, hau da, zu ezin zaren bizitoki baten, baina, azte burutan da joeteko, barbako bat itxeko familixakin, hortua lantzeko, da, olako etxetxuak, txabolak, bordak eta saltzen die de borda de xente. Eta egia, bordak eta borda daude, bordak berez euskal borda izango zen luzenga eta bajua, altura batean esan dezagun, baina luzea, nien lagun badauka, horre... nun dauka, Amaiur inguru hortan dauka olako bordatxo bat mendian, eta da, hori, luzea, sartzen zara, eta gela, hori, pasillo luze bat daukazu aldamenetik, eta hor, gela katarata dauzka, hori, lehenengo egon gela zukaldea, gero gela bat, eta bukaeran, komuna. Hori bai, kalefazio gabe, komunian, minutu bat baino gehiago ezin nahi neguan. Bestela, etzara ateratzen hortik. Komune, egon gela eta tokian, beko zua eta daukat, ondo egoten da, baina komunera juteko hartuta. Lumadun txaketa jartzi behar da, olako maila luze batzuk eta azkar egin beharrekoa. Beti hor, nik etxian normalean nire denpora hartzen dut. Olako komune juten nahi zenean, horre etzaun denpora ikartzen. Azkar, ez da? Azkar atera batzen. Bai, nik ikusi izan dut, ontxe oso, ez dakit modan edo, baina Instagrameko justo kontu bat jarraitzen dut, erosi dauen Kantabriako hau bai espaziogoz inguru hortan, horako bordatxo bat, presionia gaina, laudurongatik. Eta hori, eraldatzen dabil, eta ara joan da bizitzera, hori bai, merki ezegatxik, ez da bideri joateko ez da urik, ez da argirik, ez da ez da orduan dana jartzen dabil da, ez da edo norendako lana, Bueno,
naturarekin bat, eta Hori da. hasieran Hori oso argi dago. romantikoa da hori. Baina gero praktikotasunera pasatuta zena izazatia. Ja. Bueno, horregatik guk maite ditugu herri txikixak, ezta? Bai, Osea, ez dira irisak hurbil, eta Euskal Herriak hori mototzu, txikitsua gara, beraz, bueno, hiriburu bat edo herria handi bat beti hurbil daukatzu, baina herri txikixan edo auzuan bizi zara, eta badaukatzu zure giro herrikoia. Ba, hemen txezigor, badaukau tipula eta kuiatxoa erregosten, Hau saltza izango da, ez? Eitzen, ura berotzen jarri dut, gero pasta azkeneko momentuan sartzeko, eta ontsa ingo dugu, goixan joango dan, bueno, tomate tartarra deitu dutzat, baina azkenen izango da, honek bruxetak eta tomatea zatitan, albakerekin, olibakin eta gatzakin, eta gero, ja, gordinik pasta gainean jarteko. Vale, Vale, orduan, honek, laukitxotan moztu, gopor baten jarri, eta lizuztoka misterio handirik. Bueno, gazta otutzen bazaizu erostea eta gero estaten bazue, bale, oso ondo, errezeta honetan bai. Zertan gehiagotan erabili aldu? Bueno, erabili aldu zueko saltzeko, ogitxi gorki gainean jartzeko. Jogur bat izango baza moduan, koiarakadaka nire eskerrean jaten ibili dana pertsona bezala lehen, koiarakadaka hartu eta koiarakada jan. Marmelada pixka batekin, Nigatik esaten duzu? Bai. Eskoaz gezurrik esaten. Baina, Patri, egia da, edo ez? Bai. Eta koiaraka jateko goxua da. Oso goxua. Oso xamurra dan gazta bada, marmeladarekin jan alduzue, egin alduzue, baita kitsch bati ero gehitu aldiozue, olako errezetetan ero erabili alduzue, sopa bati hartuta olako krematxu puntu bat emateko. Jendiak erabiltzen dago bai, erreztak gozoak itxeko, bizkotxoak, gaietak eta olakoak. Nahi dut esan, aukerak pilo bat daudela, errezeta askotan, eta, bueno, eroste, animatu zaitezte erostera, probatu zazue, eta hau gaur egun, olako, bueno, batez ere, egia da, supermerkatuetan da, errezago izango da, baina denda espezializatuetan ere, aurkitzen da, kastaba bada, eta, esan dakoa, oso interesgarria da, pixua, oin, pixka zaindu behar, bueno, oin ez, beti, oirio ez da, bakarrik, pixua kentzea zaintzeana, zaindu nahi dugun jendeantzako ero, alternatiba hon bada, ze kalori oso gutxi emateitu, esan dagoa, proteina asko emateitu, kaltzioa eta dauzka, eta orduan, nutrizionalki ondo dagoen zerbait da, hori bai, nik esatu, olakoetan bai, baina nik hori gero mermelada botatzen diot, eta, claro, alde batetik entzeituzu kaloria, baina gero, baina hau gozua da estiarekin, Patri. Eta gero, intxaur batzuk, ogitxi gorki bat, hori gurtzita, gero estia botatzen diozu, gero intxaur batzuk, eta, zatazu, bale, baina ja, lehen alde batetik enditxun kaloria guztia, beste aldetik sartzen nahi gara, baina, nik uste dut, estia eta intxaurra sartzen badigu ere, oso zuntxua. Oso zuntxua. Problem bai. Hori bai, nik ez dakit lan abitu, hemendik, txon, probatu alduz, ura. Ez dutzagatzik bota, ondiogan. Ez, baina noiz, ez da, oindala 1.600 milioi urtetako ura ez da, ez? Txorrotatik atara berri dozigor. Bueno. A ber, Ontarion, mehatxe batetan, aurkitu dute, lurra azpian, 1.600 milioi urtetan, ur bat, bai, urra azpiz, baina antzak korronte fluxua izan da. Eta usartu die hori ahoratzen? Bueno, ekipoko batek. Egarri xauki bida, Ez, probatu inzuen. A ber, esaten da gainera, zala, ekusita, olako, testura esan urana, zan sirope, lodi, antzeko lan, loditxoa zan, eta hartu, eta esan zuena, oso gazia, karo, hor, mineralak eta hor, arrokan barruan sartuta, itxasoko ura baino desente gaziagoa. Eta xomorrorik ez pasaun aukitzen be? 1.600 milioi urtetan. Horregatik, eske? Ez dakit, baina, kontu da, munduko ur zaharrena badala, eta hemen gaur egun saltzen dituzte, olako, ardonak erosten duen jendea moduan, olako tuki batzuetan badaude ur bereziak, ez? Ez dakizek glasiarretako ura 3.000 urte dauzkana, eta ur garbia, ez dakizet, hori agian erosten dizut. Bea, 1.600 milioi urte daukan ur batek, horrek kupax. Ez dakit, hori ondu egia ongo da niretzako, ez dakit, zen egin zuzatia. Batek, probatu inzuet. Eti erotuta dago. Edo egarri asko hauka. Herri kiroletan ibiltzen den jendia moduan. Egia da, ikusgarria da, palizak hartzen dituzte, eta herri kirolak bada kirol bat, oso potentziakoa dela, ez? Bai, badaude lan luzeagoak eta egiten dituzena, baina badaude
egiten dituztena, intensidadea handikoak. Bai. Eta hortan ibiltzen da, gure gaurko... Protagonista. Bai, hori da, Karmelek Isasola zenika zelaia, zelai hirugarrena, ni goratzen az, beraikia zelai, 80. hamarkadan, honek 6 aldiz irabazi zuen harria hundien Euskal Herriko txapelketa, harri txikiena 80. hamarkadan 7 aldiz irabazi zuen, da referente bazan, ez? Nik hainbat eubara beuzot etorritadakoa dela, harri jasotzen, artista bat, eta familiak, hortik eskatuan umea zer da? Katakumea. Eta, bera alaba zer datera da, horri biltzen da, pentatloian, aizkoran, txingak eroaten, harri jasotzen, danian hainbat eta hainbat txapelketa irabazitakoa, eta, zer da, tamalgarria. Zer? Eta, ondan Euskal Herriko esaten dudan hortan, munduko onenetakoa, berak iten duen kirolean. Bai? Profesional baten moduan entrenatzen du, profesional bat bezala bizi da, baina hala ere, beste lan bat inbar du. Ja. Hori, hor da, ez pixkat, kirol ez horren ezagunetan, eta Euskal Herrian egia da, badauzkagu. Eta emakumi esaten bazara gainera, eta, txarrau. Honi zioten elkarrizketa bat, eta berak esaten zuen, nik gure txian beti ezagutot, amama bebai ibiltzen zen, harri jasotzen, baina garai haietan, gaizki ikusia zegoen, eta etxian bai, altzatzen zituela harriak. Baina ezin zan gero jun plazetara, eta gaizki ikusia zegoelako. Gaur egun alde hortatik bintzat, pausu bat aurrera indu zorionez, eta, ez dakit, gaur egun herrikiroletan, nik uste batzuk badaudela, mutiletan, batez ere profesional bezala ontaz bizi direnak, baina, gure Karmelez, eta bori basteburuetan da exhibizioak eta ematen da, gero txapelketetan ibiltzen dira, eta ala ere, beraien landetxea daukate. Eta hor erakusten da, zuk, lanarekiko daukatzun maitxasuna gainera. Hainbeste oztopo izan da, dedikazio hori aukitzia, benetan mirestekua dela. Hemen txezigor, gazta ondua. Jarriotolan 4 multzotan, 4 borobiltxotan edo, eta hau labera sartuko. Laberatuko 5 minutu 180 gradutara, eta hau bihurtuko da olako, gaieta bat, edo kurruskaria. Teiatxo bat, ez? Teiatxo bat, esan desan. Hori da. Orduan, labera noia. Oso, ondo. Esan dakoa, Karmelekin egotea nahi bauzue, junan zaite beraien landetxera, zelai landetxera, eta, han orkituko zuen, azte burua bada, euskalo, gero etorriko da, handik ibiliko da, eta junan zaite, errezeta honen, haber etxean prestatu duen, esan du, eskerrak, berak abixatu da, eskerrak etxean bizukaldari, hor, badauzkadan. Hala ere, gaur egun edozein kirol profesionaletan, zehauen profesionala dira, azkenean, entrenatu bitzat horrela ite dute, ordu pila bat behar dira, eta elikadura ze garrantzitsua dan, eta, honek Sabatek, antzeko tira, guri Sabatek eskatu zigun baita, oiaskua eta pasta daukan zerbait, eta Sabatek, Sabat Olaizolak hau eskatu zion, eta Karmelek ere azkenean berdina eskatu digu, ez? Hortik joaten didanak. Soso batzu die, kirolari hauek. Sosoak ez? Hartatxikia janaldu zue, kinoa, hartobeltza. Hartatxiki pasta, edo hartabeltz pasta. Baina horrekin, egia da, eskarela, ostan, oso, esatez, hau ondo da, gustatzen zait, zetako biliko naiz, nola, hartatxikia, zer da hori, lehenengo eta ben, vale, nola kozinatzen da hori? Zerekin janaldu? Ja, hasi da lurpeko, itxura gisa hartzen, gatza. Gatza botatzat, eta ontxe, pasta integrala kasu honetan, osasuntxu aldera jota. Orduan, horrek, egingo ditxu 10 minutu, eta gu bitxartian, otorren xagmosten, da gero salteatuko ditxugu. Oso, no. Beraz... Pasta gauza integralak eta kontutan izan, segun ze kirol iten baduzu, distantzi luzekoa ero baldin bada, hemen aipatu izan dut, ordu asko imar da ditugu, eta kompetizio mundura joaten nahi naiz, Eta ez dugu nahi momentu baten... Zuntza dauka. Hori da, orduan, holakoetan, kasu hortan zuria hobeto izaten dela, ez? Baina, osasuntxua hoga, gehiago ematen digu, integralak dira, eta gaur hortan, hemen askotan aipatu dugu, glutenari eta intolerantzia dion jendeak, dauzkazue, dilistakin eindakoa, gaur egun arto irinekin eta arroz artoarekin, arroz irinarekin eindako pastak ere aurkitzen ditugu, eskuragai leku pilatetan, eta
produktu pila dauzkazuela, glutenai, ero olako intolerantzien bat ero izaten duzu. Hori da. Aitzakirik ez da hor. Ez da baitzakirik. Berez, hementxe, kosinatzen... Oso ondo. Beto, landetxea ipatu duen honetan, Patri? Bai. Ni eubakoa naiz, oso txiki bat. Bai. Eta guk euban... landetxe bat egin biozu. Ez, zera, hoxo bakar bat. Ez. Baina, beto, landetxeen historian nundi datorren, ez? Hau 70 hamarkadatik dator, jendia asko hiriburuetara jontzalako bizitzera eta hori, eta gero, udan eta jai izate zeuen, oporrak izate zituenean, ohitura zeukan, juteko arpueblo. Bai, herrira, ez? Herrira juteko. Herrira juteko. Aitxan herrira, aitxonan herrira, amaman herrira. Bai, eta alneen, aukera zegoen, okupatzeko aitxonan baserria erotokia, baina gero familia handitzen doa, anai guztiak nahi dute jun, ez da otokia. Danak gabitzen. Eta horra, hasi ziren pixkat landetxeen mundua eta irekitzen, ez? Jentia pixkat, Espainian izan zen, Espainia utza ero esaten zana. Bai. Herri horiek eta pixkat berreskuratzeko ero, bai egon zen proiektu bat, horrelako etxeak, hotel antzekoak martxan jartzekoa, jentea juteko. Bai, hori da, pixkat, horra juteko eta hor bizitzeko baita. Hor, berdan bizitzeko jartzeko jende gehiago. Ez que Nikolan ikusten dut, ze askotan esaten dugu, asteburutako da, baina, asteburutako bai, ondo dau, baina nor bizi da hor urtien zier, da nor bizi da hor urte osuen zier. Eta hor egia da bizanlerian nahiko zahargitua dauela. Ze jende gaztiak, igual, landetxe baten, asteburua pasatzen dau, edo asteburutako etxia, baina, hor, astezua... segun zetokitan, claro, pero segun zure zelan dago, gaur egun... Espainia iburuz nabili behar baizan, ez? Euskal Herria desberdina da. Eskarala Espainiara, behar, hemen Euskal Herrian ere Pirineotan eta hainbat herri utzik geratzen ari dira, eta gazteak, Iruñara eta jende pila bat, gazte pila jundi, ez? Hor, Erronkari baiaran eta hainbat etxe ikusten dituzu, juten mazara, aste bitartean neguan eroin juten mazara, lehioak eta itxitea dauzkatenak, eta aste buruetan, oporretan juten den jendia, ez? Eta hor, ez da, errestasunak eman berdia, segero jentea, aurrak eta izaten baituzte ikaskuntzako kontuetan, lan asko etxetik inaldie. Bai. Hori, kelle lana erakutsi zigun pandemiak existitzen zala, eta jende askok, etxetik gehiago, nire euskal lagunak etxetik gehiago produzitzen dutenak, lanera juten dianean baino. Eta ala ere, Durangotik Gasteizen haino jumear izaten dela, egunero, naiz eta bere nagusia jakin, etxian dagoenean, lan gehiago ataratzen duen. Azkenean, hori da sustatzeko bai, ez dakit, lankidiekin eta apurtxo bat harremana, da olakuek, ez? Edo, zu hor aukitzi harremana. Han eukitzia eta ikustia gero noka egintzen dauen, da, ez dakit, ez dauka, nire lagun honen kasuan, ez dauka zentzuan dirik baintzat. Bueno, holan izeten da, hementxe, jarrikot, olixo apurtxo bat sartagin honetan, eta hementxe salteatuko ditugu gutxinaka gure otarrenxkak, holan gatzakin, bakitzuek gaztak, ez da osku ondoikan pipi ein, baina segitxuan egingo dauz, 6 minutu jarri dotzat, hementxe birrinduko kuiatxoa, tipula, oliba apurtxo bat, egosketako gura apurtxo bat bai, hartukot eta kotax gazta, eta, listo, gutxinaka, bagabiz, gure pasta, platerra, prestatzen. Itxura hartzen. Ni lehen esan dira, eubakoan aizen hortan, euban, trena dau, eta tren geltok jente asko kanpotik etortzen zana, eta industria pila bat, eta udan nabaritzen gendun pila bat, auzoa utzi geratzen zala. Gertakinean, badanak, asko, beraien familia, nire lagun asko, kanpotik etortzen ziren, eta juten ziren, badia Olizera, Errioxa aldera, eta auzoa utzi geratzen zan, bat zuen, orduan Walking Dead zeu, baina holako kapituloa geratzeko moduan, bai. Eta, Walking Deadeko historia batzuk badaude, atara dizkigu, gure giro hilariak, historio batzuk, gertatu direnak, olako nekazal turismoetan da, Patri? Bai. Jo, juntzien bikote bat, olako australiarrak, bai. Olako etxe batera. Eta iritsi eta zeituen, logela hor daukazu ez da izer, hori bai, oiaren azpian boltza beltz badago, ez ireki. Ez que hori esaten badotzu ebe... Zu zerringo zendon. Ireki, lehengo gauza ireki. Zeba. Lagunekin banau edo bikoteakin banau, bakarrik banau, ez dut hori irekitzen... Bakuz ez euskan... Zer? Jostailu sexualak. Ai, ama! Ez dakizen nahi duten. Horregatik, baina hori esatea tipuak. Eta ez da izer urrengo gunean martxa izuten, esaten du. A ber...
Eta zetako esaten dira zu hori. Bakotzak baditxu bere bizioak, hori da, honen baina, ikusela. Eta zetako uste dituzukela, horta jakina norbait jongo zaizula. Apurtxa eta arrarua bada. Bai, eta, bueno, holako, historiak eta baude. Ni ala ere, ni naiz, hoteletara jotea zait gustatzen bate. Ez? Zait gustatzen bate. Nire gauza favoritua. Ke ba. Ni gustatzen dana, ero nekazartu, hau da, etxe bat dana hartu, ero apartamentu bat dena hartu, ero bungalo bat dena hartu, hau da, niri ez etortzeko goizian, tok, gelak egiten ari gara, ero, ez du nahi. Ez du nahi juteako... Bakizu karteltxo bat dagoela atian jartzeko, ez molestatu. Baina nik utziko nuke beti jarrita hori. Bueno, aukera dau. Nik betian jarrita. Ni gustatzen da dana neukitia. Ni gure saltzan ibiltzia eta hori. Hotelak, behitu, txiloekin bidaiatzen genuenean, hor hoteletara juten ginen. Oporretan be, zuri gustatzen atzutan aitxia? Beti, dana. Muti, leskantxa behin bida? Baina, bueno, baina nek... Etxian egiten gauzak eta nekatu ite zara. Ez da norberaren gustora jartzia da gauzak eta norberan gustora hotia lasai. Ez ibili behar karteltxo bat ipitxan. Eta pasillotakekin ez dakizema basurdekin juntatzen. Ez, ni bakarrik, parte. Bueno, Zigor, hementxe, otarrainskak, haitxigu, kozinautak. Pastai geratanako, 2 minutu. Vale. Eta labeku azkenean, 4 minutu gehiago jarri dut, ze egisa da, bihar zauela. Berez, segitxuan, 2 minututan dana prest daukagunean, etorriko gara, platera osatzera, bale? Beikai. Orain bai, osagai guztiak? Prest. Beraz, behitxu nik ingotena da, hemendik. Kontuz, errebarik. Hartuko, eta egozketako apurtxo bat. Gero, bueno, saltza lusatzeko edo. Vale. Pasta iragazi, eta kasolan bertan, ez ebe gehiago ez ikintzeko, oiene. Makarroien bat, lurrera jauzi da. Eta, gero behitxu, hemen txeingo. Hau, kuyatxo, tipula eta kotax saltza. Egozketako ura purtxo bat. Eta, hau, nazi ingo. Hau, platerera. Eta esan dakoa. Bitxu, zego xo. Ze hona. Eta barazkia, mudu baten sartzeko. Hori da, barazkixak, azkenian, eske, isa dana, kuyatxoa da. Bai, gero, bueno, mendoko proteina pixka bat, eta, bueno, gauza normalak. Ez gaur egungo turismo arraro horiek bezala daudenak hortik. Hori da, Karmele, Japoniara joaten bazan, da, hau ataratzen batzen. Ez hori baino kerragoa, Patri. Posik egongo zala, zeba? Tanato turismoa entzun duzu zer dan? Ai, ama, izena bera ez dauka oso ona, baina Zigor, lehena utzi kontaten. Bai, konta. Ze geldialdian, gure lankide Ibanek ez da, hori, ondo kenduko da? Bai, hori kurruskari gatzen dira. Hori kurruskari, da azkenian, igualako saretxo bat, jarriko bat hemen. Eta ontsi konta, uze da, tanato turismoa, bueno, zerbait tragikoa gertatu dan tokietara, hau da, hilketa bat egon dana, istripu handi batero, jendea, oporretan jute horra. Ze behar dago hortarako. Hor, bakitzuk... Olako jendea, ibiltzea, ni onartzen dut, hilerrietara jutea maite du. Pila gustatzen zait. Hilerriat iruditzen zaizkit, toki bat, osa pila kontatzen duena, leku, baina... Eta batzuk, arkitektura oso... Eta arkitektura aldetik, eta... arkitektura aldetik oso ondo dauz. Eta, baina, bestia... Zigor, hori aipatu dozula, ni akordatzen az, ikusi nabela, notizi bat, nun, Auschwitzen, abisu bat emon zabien, era, untxe karteltxuak eta dauz, ze bisitan joan zeitzezke, apurtxe bat historia eta ulertzeko. Baina, sare sozialak eta hasi zinean, bindala 10-12 urte jendeak joaten zara, argazki batzuk eta bidixo batzuk ataratzera, bueno, ura izango basan bezala, atrakzio parke bat, eta horan da bidixoak da abesten eta dantzatzen da, azkenian da, leku bat, errespetua erakutzi duzun, orduan, kasu horreitan, nek ezakit turismo hori honetan behortik, pizkat, ez da, morbo puntu hori, ez da, nik jentia zer aurkitzen dion. Eta horti doan zerbait, baina, eta, bueno, eta izena jarri dute. Ja, izenarekin, ez du gehiagik irakurtzen. Ja, ba ez. Zer egiten duzu ezuek, hemen gukau. Hala, segi, oso ondo. Hala, ondo, ibile. Ja, ez da, hendek, ba. Bueno, hemen xaukau kolore festa. Berdea, gorria, laranja, horia. Eta, bueno, osagai pila bat, baina etxean errezen daikena, pasta plater osasuntxu eta dotorea. Pasta kalabazinakin eta otarrainxkekin. Txak. Eskerrik asko. Kasu hontan,
Iteli, otarrizka bota izkeun ontan, hau pasta arraiakin izango zen, honik asta botalko genioke gainetik. Bueno, bota utzau nola bait. Osaltzan doka, ez? Egia da, bueno, ez dugula arrainakin be kozinatu, baizik eta holan jarri dugu gainetik bakarrik aputxoa salteatu, ez? Baina hemen interesgarri dana da, bueno, zapore desberdinak ditugula, eta danak batera. Horrek eta, zail duiten da, batzutan esaten dut, bai, hartu erreitzu zuen, osai guztia batera. Ostra! Nik gazta biluntxe garriko dut. Ba, goxo, sano, eta nik uste dut aizkorakin ibiltzeko ontsa entrenatzen. Atzalde danean, taper bat behaltzen badugu maiabiara, norbaitek eskertuko dagoela. Seguro. Eta Joseak ineratzen bada, lasai. Oindakoan nik, txerritxuleta raziokua. Txerritxuletak labean erta kasarese pastarekin. Eta lehen aitortu dizut, raziokoak, hau espreski eskatu diot, arakinari eta esan, Alberdi, 3 atzamarretako lodierako txerritxuletan nahi ditut. Lodi. Bai, baina hau labera doa. Orduan gu bai ingo dituguna, gorritu ingo ditugu hemen pixkat, eta hemen eskaiarekin da, gurinarekin eta gero labean bukatuko ditugu txerritxuleta hauek, ondo egiteko. Hauek hemen bestela, temperatura baxuan ingo genuke. Eta berezia moduan, pasta berezia ekarri zu, kasarese, gaur egun saltzen dutena eskuragarri dauna, eta errezeta, misterio handirik ez dauka, horrela ingo du. Oliba olio txorrota bat eta gurina sartai batean jarriko dugu, baratxuri atala eta eskaia bertara bota, eta ero txerritxuleta gatzez eta piperbeltzez ondu, ziapez margotu eta bi aldetatik ondo markatuko du. Labeko erretilu batetara pasa, eta hori 6 minutuz laberatu 200 gradutara. Pasta 11 minutuz egozi, gero txerritxuletak egiteko erabilitako sartagian salteatu, eta hau txerritxuletakin batera zerbitzatu. Orduan, esan dako, plater nagusia hau da, eta lagungarri moduan pasta eramango dela. Hor da, hidratoa sartuko ditu, proteina da, irabaziko duena, eta ingo duena da, lehengo eta behin, oliba olio txorrota bat, eta gurina bildur gabe, zekero, jungo gara, gurin honekin bustitzen, eta ontzen gure txerritxuleta. Oso ondo, kasaretxek ze esan nahi dauen, kasaretxe da pastaren izena, eta kasaretxek esan nahi dau etxean egina. Izenak berak ez dut, kasa, etxe. Eta, etxean egina, orduan, hau industriala dan ontan, ez dakit kasaretxe hitza ondo datorkion, baina egia da, pasta bada, holan, motza, kiribildua dana, eta etxean eitzen da holan makiltxo batekin, beraz, erreza da ikeko, eta oso ondo joaten da, saltza trinkoekin, saltza saltzen da gore zuluetatik, eta oso atsegina da jateko. Beraz, goxua, makarroian antzera, baina itxibarik, ez? Holan, kiribildua eta... Zapore aldetik... Pergamino bat izango bazen bezala, ez? Eta zapore aldetik ez dutela aldatuko, ez? Nabaretizoko jendia nahi dut esan pastak askok, forma bitxiak izaten dituzte, gehien bat, gero, segun nola, ero ze saltzarekin, ero zerekin zerbitzatu behar duzun. Eta hori, italiarrek horri garrantzia handi ematen dugu guretzako, baina zapore aldetik pasta, berdina, gari, hori da, gari gogorrakin indakoa, ero arrotzarekin indakoa, eta... Eta kasu honetan, Sizilian dauka jatorria. Hortan bebai, bada, oso poster interesgarrixak, nun agertzen dan Italiako mapa, eta gero, ze pasta da tipikoa leku bakoitzako, bere eskualde bakoitzak ez, dauka... Bere pasta tipikoa, ez? Izarra edo ikurra dana, eta hau Siziliakoa da. Berez, interesgarrixa. Baina, esate dut zuetena, hau eta makarroi bat, 180 berdina die. Eta 180 bai... Ero gehiago, forman bakarrik aldatzen dela, ez? Osagaietan eta dana berdina dela. Hemen, ez zaitezte erotu. Arrautza batzuk. Ez ibiltzeko erotzen beste pasta hau bilatzen, errezeta hau inalduzula, makarroiekin, tximeleta atzera da itxura daukien hoiekin, edo zerekin, zerotu. Eta 180 bebai, antzeko dasunak dauz, gizakixan eta txarrixan genoman. Zenbatian? 80an. Hau da, gure lehenguzuak, urbiloko lehenguzuak, esan dezagur. Pentsau, eta gainera duela gutxi ikertzaile talde batek, arrakasta ez lortu dau ikertzia, kombinatu ditu gizakixan giltzurrunetako organoide batzuk txerri bizien giltzurrunekin.
berez, pentsau, badala urratz haundi bat, ondekan lan pila bat geratzen da eiteko, ez? Ondekan, gizak izan gorputzak ez ditxu honek, organoide honek, barneratzen edo. Ez dituzte, esperimentatu gizakiekin, ez? Baina txerriekin froga egiten nahi dira. Eta laborategi izan hasi die frogak egiten, eta die, holan, sortutako zelula egitura batzuk, nun imitatzen da bien gizak izan, organuen jarrera. Ondikan hori, denbora asko geratzen da ikertzeko, baina, notizie behintzat interesgarria bada. Baina hori, bitxia dana hori ez, esaten, oraindik ari gara animaliekin frogak egiten, baina gizakindako zerbait izango dan zerbait txerriekin frogatzen ari direla. Zuk pentsau, esaten da ez, txerrian dana jaten dugula, gizakiana ere. Baizik eta gainien eraman. Ez to pentsatanek. Txuletak be, ez? Batek hementxe esaten dago barnean baditxugula. Bai, guk ere tamaina honetako txuletak ez... A ber, ezberdina, beste kontua da, Baina, imagina, hau txerrixan birikixak giltzurruna da bixotza eramatia. Zuria... azkenian badago organoen eskazia, ez? Olakoak, ze jendiak ez ditxu hainbeste ematen, eta, horren kontzientzia bai, piztu inbida. Asmoa dana da, azkenien, ez? Honekin nahi diena da, zuk esan dizitun zuen horiek, ni pastetu jarri egozten, markatu, Hemen, honek behar ditu, 10 minutu, eta nik oraindik ez da, 10 minutu baino gutxeu dauzkat, hemen saiokoak. Pasta egozten, hemen. Gozi betiko moduan. Ura, gatza, eta hori. Bai, egiten nahi diena da, hori, asmoa daukatena da, gero, organo nola deitzu diezu? Organoideak. Organoide hauekin, egitura gure egibelana gero berreskuratzea, eta gero horrekin, ez dakit, laborategian ero, eta gero gentiari trasplantatu alizatea hoiek. Baina hori, esperimentu oinari diela egiten, txerriekin, eta gero izango da, mendik, txerriekin ondo doa, aurrengo pausu ez dakit, izango da gizakiekin, ze gure parekotasuna ze animali da aurrengoa, gu antzekoa daukana? Tximinoak egingo dituzte baita esperimentok, ez? Egingo dituzte, baina esaten da txerrixena dan aprobetxatzen dela, eta notizionetan konturatzen gara baietz, dan aprobetxatzen dela, eta jateko bebai, ez? Txerrixan dana jaten da, baina zalantza bat. Zuk jan algo zinun bizitza osoan gauza bakarra da, bakarrik txerrixa? Zetako. Bizitza osoan? Ez, sekula. Inoiz. Alde batetik, mentalki edo emozionalki asetuko zinelako edo aspertu. Aspertu hori da. Aspertu, itzan ikustu da, aspertu. Ez? Apurtxo bat bai, ez? Horrek hitz bat daukata da, asetasun sentsorial espezifikoa. Hau da, horrek esan nahi dau, lehenengo aldiz probatzen dozunean zehoz eta asko gustau jatzunean, bai? Geroz eta gehiago jaten dozunean, pasio hori galtzen doia. Hori da, bikoteko harremanak bezala. Bai, tokitu, nire ez gertatu oraindik bikota, baina batzu jenteari gertatzen zaio, bale? Olako horik oraindik ez? Olakotan bebai gertatzen da, eta janarixakin, baina osasun aldetik bebai ez dau elikagai bapes munduan, janseikela bizitza osoan eta osasuntxu mantendu. Azkenean, aragixak proteina dauzka eta mineralak, baina faltajako zuntza eta faltajako beste modu bateteko vitaminak. Baina hori, junda, edozein, oin, burura etortzen zaizun... Edozein elikagai. Hori da, elikagai osasuntzuena, zein da? Lekaleak, barazkiak, ez dauke proteina hainbeste, edo ez dauke hainbeste zuntz, orduan, hori, gozia pasatzeko, Irlandan pasa itxuste bizitzak, patata eta esnia jaten, baina horrek ez dago esan nahi, gero, osasun aldetik, ona danik. Ez da gutxi hobek ez. Hori da. Eta batez ere, psikologikoki. Nik uste psikologikoki oso nekagarrixa izan bidela. Era bat. Pentsatzia ere, buruko mina bat, Alata bet, froga bat egin zan, eta australiako tipo batek eman zauen urte bat, patata jaten bakarrik. Irurogeita bostegun, patata jaten. Vale, eta? Lortu zauen pixua galtzia, zenbat itxura eta hobetzia, eta zenbat frogatan, ez bebuntzoko vitaminak eta holan, galdu inzitxun, beste batzuk hobeto, baina, berak esan zait, urte betez bakarrik izan zen ez bizitza osoan, baina esaten dago, azkenian, txarren azala psikologikoki eta ez dakit. Momentu aspergarri hori. Oso.
Nik uste dut galdin biozulaia pasioa jatetik eta... Baina hori nola da, ez? Eloio pelikulan eror esaten dana, bai, ez? Zer da jaki guztoko bat? Pizza bada ere. Bagat badago jendea maite dituela pizza, gero nik arrautza frijitoa maite ditu. Baina egunero arrautza frijitoa jaten, ez mesedez. Ez, aspertuko nintzake, naskatuko nintzake, eta gaina, ez da osasuntxo. Ez que hori da garrantzitsua nik uste dut, ez? Hori eskotan bebai, zuk zehose, luxuakin erlazionatzen badozu, edo, kapritxon batekin, hau da, kanpora joetia bazkaltzera, ez? Bai. Eta, hori, pripia ora presetzen dozu, igual egun berez izaten dozu, urte betetzetan, edo lan ospakizunetan. Baina, badau jendia, bidea jetzen dauena lanez, ni esena Madrilera doian bakoitzen esaten dago, daukat gogo bat, etxera joeteko, eta etxian egoteko, eta nik esaten dut, baina Madrilen dauzen jatetxe danekin, eta, joan zaitxezu astero 2-3 egun, eta bukatuko zu bai, nekatuta horrekin, ez? Eta azkenean apreciatuko zu etxekoa, da nik uste dut jana isakin bai. Naiz eta jarri zuen janari gustokoena, azkenean apreciatzen duzuna da, barietatea putxo bat aukitzea. Bueno, hemen, altzatuko dugu, txerri txuletak utzi duten, sustantzi guztia, eta gero, pasta hemen salteatuko dugu. Gurin pixka botako diot, eta honekin diguna da, hau loditu ingo digu, eta gero, pastarekin batera, jungo da. Txerri txuletak ikusi duzue, lodia zan, 6 minutu eman dizkiut 200 gradutara labia. Atarako dugu, eta gero, pasta inda dagoenean, hemen pixka salteatu, eta lagungarri moduan jungo da, barrundoko egun, txerri txuleta eta horrekin. Honek, oin, irekin aldi bat emango du, eta hau izango da, pasta honen saltza esan dezagon, ez? Baina, txoin inbar du, txerri txuletak egin dagoen arte. Bueno, broma gutxi hemen, Broma gutxi... Zuk eskatu ditzuzu alatek izan lodi, zigor? Ez, broma gutxi temperatura. Bale. Bai, honekin ere, a ber, txuletak, Japonian, ez da, guaiu ero jango zuen, guaiu txerria ero zan da, beia ero iria jango zuten. Edo txerri txuletak, bai. Taki, txuleta jaten ibiliziena, txuleta, hemen ikusten baduzue, honek soluzioa dauka, gutxi inda dagoela, ez da pasatzen ezer, hartu, eta Patriziak pasta jango du. Ez, baina gaur egun, honek burnizko hauek, horre bai, indukzioan erabileik. Hemen egin da indukzioa, orduan, jartzen ditugu lan, pusketako lan, eta bi aldetatik, nik neuk etxean, ondo egonda, hau jango nuke. Nik hau jango nuke, eta naiz eta txerria izan gaur egun, aipatu izan dugu, Nik aurkun aldi gati, bezala, batzen dituzten kontrol guztiakin da. Zegisa da lehen, ez zauela hainbeste oitxura, baina, gero txerrixa gaur egun, dauden kontrol guztiakin lan jarritxa be, janlike. Eta hau, honek temperatura barruan, hombre, labian 60 baino gehiago, badauzka, 8 minutu izan ditut 200 gradutara, eta oin, buelta emango diot hemen, alde bat. Listo? Buelta, eta beste itxura bat hartzen ari da, eta, kontua gainera hemen gurinetan, bere zuku guztiarekin, eskaiaren zaporea, baratxuriarena. Karmelek zeuze osasuntxua eskatu da, ez dakit akordatzen zaren, zigor? Baina nik hau plantxan egiten nahi naiz, gero gainean jarriko dut, horrez dut, azpiko hori ez du jango. Gurina barra. Baina, ez da, karo, ez da behar da gero ogiak inbusti, pekatua ogia da. Ogian kulpa, ogia, beti da ogia. Ogia da errua. Lagunokin batek berak beti esaten du, kulpa beti ogiana, kulpa ogiana, ez? Ogi hori nun bustitzen dugun ez, kulpa ogiana, ogia dauka kulpa. Batek esaten dago ez, ogiak potoltzen dago edo ogiak gizentzen dago ez, zu gizentzen zara. Norbera gizentzen. Ogia ez da gizentzen. Ogia eutzi pakean, ogiak ez dauka inungo kulpa iketa. Pasta, esan dakoa, nahi duzuen pasta. Pasta honi, piperbeltz pixkat, hemen ez dauka piperbeltza. Da? Bai da. Lehen, txerritxuletak utzi duten sustantzi guztia dauka, piperbeltz pixkat, olako olio pikante bat edo nahi izan eskero bota, hori ere, barrura. Eta hau, listo. Saldu. Eta hemen txukun, jartzi besterik ez daukau. Ezurra maite duten entzako. Bai. Gero, gure txerri txuleta, atalak. Gaur, energia, gero herrikirolak itxeko, eta entrenatzeko. Hori, garei batean batera izaten zan, ez? Horrek bai, herri jasotzaiek eta txuleta, jate zituztela, 3 jartzen zituzten, bat azpian, beste erdian, bata bestearen gainean. Vale. Eta egiten zutena da,
Gero buelta eman, ez, bazkaltzeko eta erdikoa afaltzeko. jaten zuten bakarrik. Erdikoak zurgatzen zuelako goikoan eta azpikoan sustantzi guztia. Hori, bai, benetan. 3 txuleta jarri, txingarretan ero, egin alde batetik bestea, eta beste erdikoa beroarekin itxesan da zeukan goikoan sustantzia eta bekoan sustantzia. Eta hori egia da. Ez da, esan iten zan, nik ez da egin egiten zan, pixkat, bilbaina da, pixkat izango zan, baina finagoa ziren, baina hartzen zuen sustantzi guztia. Hemen daukazue gure txerritxuleta, labea nerreta pastarekin. Hemen xerrasko labana, ez? Ara gisa Bai, mozteko. mesedez. Hau, Ia aurkitzen ditudan bi. hori. Bestela, Hau, moztu aldatik. zukureatzako. Eta ni, Moztu. pasta jango bidartean. Ondo ina da, Usi, alde guztietatik egin da da. Goxo. Aspaldi txerritxuleta nula jan. Esan? Niazko gustatzen gatolan. Bitu, plantxan gustau jat gurinakin. Nola ez? Eta, hogi birren dut bai pasata guztia gustatzen gat. Txerritxuleta. Niri solomoaren burualdea gustatzen. Oso xamurra edatzen da, koipea dauka, eta, erra. Baina, hau ere, ikusgarri dago, lagunak. Eta asteburuai, Indarrez egiteko, hori da, eta energia sartzeko asteburua. Beraz, energia gastatzen danean, astelena bueltan etorriko da. Azukre pila batekin. Astelenak ekarriko ditugu gozo-gozo. Berez, etorri bueltan, mesedez, eta guk, engotzu dugu, biherrezta, nik gaieta batuko. Nik mazapana nahi dute. Ez dut, baldi mazapana hain behin indo bizitzen, eta bigarrena zuekin ingo. Beraz, ez eta etorri gure. Agur.